Bi urte, ota gabe egon ostean, udaberrian berriz ere berrezarriko dute. Hori adierazi dute udaletxetik. Hain zuzen ere, udaletxeak baldintzagiriak onartu ditu eta beste enpresa batek eramango du ota zerbitzua. Udaberrian beraz, ota berriz ere egongo da erabilgarri. Gernika-Lumoko herritar guztientzat zein Gernika-Lumora sartzen diren pertsona guztientzat. Zerbitzu hau suspendituta egon zen, koronavirusaren egoera hasi zenean, 2022ko martxoan hain zuzen ere, aurreko enpresarekin edukitako kontratua amaitu zen, eta aurretik pentsatzen zena baino gehiago iraun duen arazo bat izan da Iñaki Gorroño Ogasuneko zinegotziak adierazi duen bezala. Apirilerako funtzionatzen egotea espero duela dio Ogasun zinegotziak, eta municipalek beraldetik motibo ezberdinengatik atzeratu egin den prozesu bat izan dela jakinarazi dute, eta ahalik eta arinen ota jartzea lortu dutela. Aparkatzeko lekua berrikuntza batzuekin etorriko dira, udaletxeak izan ere alde berri baten ordenamendua sartu du, kolore berri bat jarriz. Oraingoan larrosa koloreko aparkalekuak egongo direla jakinarazi dute luzapen aldietarako zuzendutakoa. Udaletxetik beraz, beste kolore bat egongo da, larrosa oraingoan. Herriko nukleo aldenduen kaleetan mugatuta geratuko dira. Renteria eta Carlos Gangoiti kaleak erasoko dituela jakinarazi dute. Gainera, Juan Kaltxadako amaierara arte, Iparragirre eta Mestikabasoko zonaldera arte zabalduko dela azpimarratu dute. Ota txartela ez duten gidariek beraz, larrosa zonaldean aparkatu ahal izango dutela diote, eta goizeko 8:00 ordubietara, zein arratsaldeko 4:00 8:00 egongo dela mugimenduan. 2 euro kostatuko ditu larrosa zonaldean tramu batean edo bestean aparkatzeak. Gorriz dauden zonaldeak erdialdeko bideetan egongo dira eta errotazio handiagoa exigituko du. Hau da, autoa mugitu egin beharko da. Plaza horiek artekalean eta ambulatorioaren alboan baitaude. Zonalde berdean berriz, herriko jendeak erabili dezakela jakinarazi dute, beraz bertan aparkatu dezake herriko jendeak eta baita herrirako lan egiten dutenak ere. Hauek denbora mugatu gabe aparkatu dezaketela diote. Urdineko kolorean dauden zonaldeak berriz, ordaindu egin beharko direla jakinarazi dute, bere ibilgailua usteagatik. Hori bai, txartela dutenek ez dute ordaindu beharko. Ordutegiak hauek izango dira, goizeko 8:00 arratsaldeko ordubietara, eta arratsaldeko 4:00 arratsalde gaueko 8:00. Zapatuetan goizez bakarrik egongo dira martxan, eta domeketan, zein jai egunetan, ez da limitaziorik egongo. Udaletxetik adierazi dutenaren arabera.